Ondo etorri danok, plazerra esan da podcasteko bigarren saiora. Mikrofonuen eskerrezkoi, eneritz. Eta nagore, zeuokaz batera, euskeraz eta sexologizen inguruen berbakaz enredateko. Gaurko programan, sexologizen arluen klabietizen kontzeptuek, terminuek ibilku zauen daminen. Zer da sexue, generue eta sexualidadie? Zer da sexua zinue? Ze diferentzi dau koituen eta kopulien artean? Arzaman didinoguniko exactamente zereri gauz referentzi zeitzen? Non geratzien da hor mare magnum danien erotikie? Horren barri gure basunokin eta geuaz batera sostrie, geratu. Plazerra esango data. Bueno, gaurko tege terminologizeri eta kontzeptueri emongotza guzu. Kainita! Neiko abstraktu esango da kontakune, inkluso batzutan filosofiku bebai, Bai, bueno, oinarrizko kontzeptuek dizen eta sexologizan arluen batez betizenak, eta, bueno, seketa sexual kompleto baten barrun dauzenak bebai aztertukuz, ez da, nago? Bai, da, bueno, abstrakzinu bide, olako gauzetarako gizaue, eta, bueno, surfin guapurtzuet, abstrakzinuen, eta karkuz batez behori terminuk, ez da, lehengoko terminu eulan plaust, tatzan, sexo versus genero. Boom! Hori da, sozialmente, eitzen da lehengoko diferentzize, eta igual inkluso gizen... Potentien, bai. Eskatuten dana, bai. Igual inkestak itzen dizeniko, edo sexua, generoa, askotan entzuten da. Bai. Bueno, pintzela batzuk emonguz, eta, bueno, apurtzu bete aitzetuk usertzut izen, ero... Eta ze iritzi dakun bai horren inguruen. Bai, eta sexologizek zerraldagoen esan bai. Bueno, ia, sexo berbie dator, bueno, apurtzu eta esatiarren sexus, dugu hau esan, erdibitzu, sekzionar o diferentziar, ezta? Eta gu bai alan ulertuten du, personien sujetuen alderdi biologikue, kromosomak azerikusi zedakona, hormonakaz, genitalakaz, organuekaz lotute dauena, ezta? Da hor barruen, gauz banatute, gizonak eta andrak. Motzonak, eta txitxarruek. Desde luego, iztegizek haulan definiten dago. Hauri da. Eta hauri da sozialmente haulan erabigide, bai, hau terminue, ezta? Gero, jungo gara hau danak itzik desgranaten, bai hau da, gizartien, manejaten dune danok, egunerokotasunien, ezta? Bai. Gero badau hor, beste espektro bat, edo beste grupo bat, ez dana definiten biologikamente, barriro, ez du urten ametik grupotik, edo gizon, edo emakume moduen, sino bizen arteko, genital atakoienak, ez batanak, ez bestinak, karakteristike bizetarik takoienak, esaten dana lehen, igual lantzepe bai, hermafrodita, ez da? Bai, esango lekidot hori igual gizau lehen, orain apurtzu egizau supera dala hori, eta intersex erabiltzen dala gizau. Genital esan biguz, askanin da bauri, ez dala, ez motzoni ez txitxarrua, beraz, ez gizona, ez emakumie, euneko unien, bizetariko karakteristiketako jenak. Bai, hemen gudota itzetu, eta, bueno, gero aurrera usakonduku, sexologizek parkatu, badakola horre zeire esana, ez da? Bueno, gero etxu hau, desgranako hau dena. Sexologizen perspektibetik, por lo menos, askoz konzepto zabalau da, ez da geratzien honetan. Bai, gero, bigarren berbie, horregaz batera datorna eskotik agarreta da, generue. Eta hau ja ez da biologikue, sexulez. Honek abarkaten dau, ikasketa kultural dana. Zer ikusizedako, txikitzerik, zaizoten garinerik, inkluso tripen gauzenerik ja, erabatekue edo bestekue, genitalidadie erabateku edo bestekue esan da, ja, de por si, ikasten duzen gauzekaz, no? Eta hemen sartzin da, maskulinitate eta feminitate ereduak. Askotan gerotak izau entzuten da, maskulinitate hegemonika. Haunek arluek abrazaten dau hori konzeptue eta hori eredue. Eta, esan duten moduen, zaizoten garinerik ja irakasten dozkuie patroi batzuk, eta horren arabera
ikasten du, zelakuk ari zen. Ikasi. Osea, guzu esan, emakume zaizotiek ja berez, horren barruen dakazen, hori, zaintza, sarala kariñosi, bueno, horrek konstrukto danak, gero... Ez da simplie, ganera, osea, ez da bakarrik abarkaten ezaugarri multzo bat, sino praktikek, gorputz ezaugarrizek, aktitudiek, eta inkluso espazizo fisiko eta kulturalak, Zeran okupeten duzen, ez da? Efectivamente, bai. Gero honetan sartungo gara programa espezifiko bat honen inguruen zabalau eta tranquila hau komentateko. Aitzetuteko. Bai, osea, pentsabidu interruptoran kaja baten, da zelan ja, biologikamente, gizonan interruptora bajaten du momentuen, beste interruptor danak, gusamarik bajaten dizela, horrek ekarten dauzelakon, beran atzetin jarrera konkreto batzuk, konportamento konkreto batzuk, fizikamente sexualizeteko beste era batzuk, osea, bat baja eta beste interruptor danak bajaten diz. Hauri da, generuek markaten dozkune, ez da? Eta hor barruen, ze aukera dauzero? Gero, klaro, normalin korrelazio bat egoten da. Zu, jaizoten bazaran, emakumezkotzat hartzen dizen genitalakaz, zure gizartet inotzu femininuen performa bizarala eta femininuen aurkeztu bizarala. Eta, kontrara, gizonan genitalakaz daizoten bazaran, maskulinuen. Korrelazioen, daueniko, eso es. Cisgenero. Cisgenero, bai. Ze pasaten da, korrelaziorik ez daueniko. Hor sartzen da trans mundue. Hemen, igual, gizau entzun zuie trans, berau terminue, bi berbagaz, bi terminogaz, ez da? Transsexual eta transgenero. Bai, guk, guri ez dazku gustaten bapez, hori dibizinu eitzie. Ez, askanin asko simplifiketen da hor dauen variedade ero esateko era danak. Eta askanien genitalatara bideratuten txuz, eta da, zirugi bete indze badakosun, ero ez badakosun, no? Bai, da, klaro, superfuerti da, bai. Persona klasifiketie zirugize eta barriro betiko genitalakaz, ozta bere? Dimorfismue, no? Osea, zetako opera bizara esateko edo gizona edo andri. Ezin nahi esan gizona edo andri estan beste eser. Ero ezin nahi esan andri etxitzarro bat badakoten, edo ezin nahi esan gizona motzona bat badakoten. Osea, ozta bere gauz bueltaka konto bardeneri da, genitalak markatia zeure identidadia. Eta horren kontra gauzelez, bueno, bai, kontra gauz. Bai. Bai, ebitegu du. Orduen, guk geuk, bai hemen programan eta bai datozen programatan, ez du erabiko ez transgenero, ez transexual, erabiko hau kolektibo dana izendatuteko, eureko kolektibo kupe hau lan... Aitzetuten hau euren buruek. Bai, trans, punto. Dorren aterkinen azpizen sartzen diez, era danak, esateko era danak. Bai. Zizak ez dizenak. Bai, klaro, hemen... esan du, kulturalmente erabiltzen dan dibizio bat ala, eta oso dimorfiku da, ez da? Edo aukera batako zu, edo bestie, ez da besterik. Bueno, sexologiz edator, eta dino, ez dozku interesa hone termino bizek, eta gudu zapurbez supera. Eta, hemen, sexologizek, por lo menos, ez dau erabiltzen ez sexu ez generue. Erabiltzen dauz, beste konzepto batzuk, gudauinak abarka, bai sexuek eta bai generuek berez esan gudauinak, bai supera gudaui hori, eta askoz gauze gizau komenta eta ulertu. Euren artien, lehengoko pareji da? Sexua zinue eta sexualitatea. Karo, askoz gu akostumbreta gauzelez bebai hor dibizinuen mobiten, sexue, generu igual, horrek familia arrauitzen da, askuz horrek terminuk, eta hobeto alduzu lertu, abstraktuk esan da, bai. Karo, orain gatozen proposamena. Hau bai dala filosofikua. Total. Orduan, bueno, mente abierta, bai aleginen gu, ze benetan, hauri lehen esan duen ikuspegi, bastante mugatue, superateko erremintze hon bata, no? Bai, eta esfortzo bat inbidegon, eskanien urteteko zeure zonatik, ez da? Da pentsateko bestera batera. Orduan, bueno, sexua zinue zer da? Sexua zinue esan guzan, sujeto sexu hauek, aurreko programan aitzetu duen sujetuek, danok ari zela.
bestiokaz interakzinu ero harreman duten garan einien, sortuten dan prozesue, eta horrekiten gaituz, gara modokuek, oda, geure identidadie sortutie sujeto moduen. Hori prozesu esango esan sexua zinue. Claro, bestikaz harreman duten garaniko, ez da bakarri sartzin hor sexue eta generue. Hor dau gauzie. Hor askoz matiz gehiago sartzen diez eta askoz elemento gehiago emoten zagu importantzize geure identidadie sortuteko. Eta sexuazio baten ingurun berbaitzen badun eta holan klasifiketen bagari zen, 3 konklusio dako horrek derregorrez. Euretako bata, danokara sujeto sexu hauek. Eta ezin esku da ez esatia. Bai, ze harremandu danok harremanduten da edo gizago edo gitzi hau, bakotza beranerara, bai, harremantzie geure izatigaz batera dun zeu zer da. Orduen, bai ero bai gara danok sexu hauek, ez da? Bai, eta sujetuek. Esan duen, aurreko programari... Agentziz bai, objetuk eskara sujetuek, bai. Aurreko programan emontzagu zen bueltako neri larguru, orduen, astu bat zuien, osta animete zaitzutie, osta berentzuten. Bai. Bai, azken kinen hori da, esaten duen, ez da? Sujetuek, oda, agentzi betakule gure portaeran geure erabakizetan, eta sexuatuek, bestiokaz harreman duten gari zenak. Bigarrena. Danakara intersexuauek. Hau da, danotakuzela karakteristike femeninuek eta baitze maskulinuek. Bai, daku, baulako naste borraste bat karakteristike bizena. Eta orduen, hori, esan dute moduen, danatakuzela, no? Ezaugarri bardinen, naste ezberdine. Sujeto bakotza sexuatu eran, dako kombinazio bakarra eta ezberdine. Honen arrasguena edo honena karakteristikena. Bai femeninuek eta bai maskulinuek esan dute moduen. Honek eitzen dau bardin eta ezberdin. Eitzen gaitzuz, bardin eta ezberdin alde bairien. Orduan hori. Bada, kontzepto oso filosofikuero honan esan da, bai, askanien, badanotakuzela, bai karakteristike femeninuek eta bai maskulinuek. Eta horren, hori, itzileze kolonia bat, por ejemplo, horren botako txataunan napurtzu, gero beste, beste dauri nazti sortuten da daitzen zu, batzuli, por ejemplo. Bai, imaginateot, hor sartzen dela, bakotzan sozializazio, ez da. Dalez individuala, da personifikaue, aur sartzen da, bakotzak zemat komponente edo zemat euneko dakon esentzi bakotzetik, eta aurritzen da, hori kolonia espeziala esan zu moduen, ze superpolitzo esan zu ganera. Poetikue. Bai, eta horretanak eruten gaitzuz, 3. puntora. Ulertutera, noperan identidadie, kontinun bat moduen, noperan sexuazinue, kontinun bat elez, ez da? Hau da, nik hau ulertuten dut, dauela, erregela bat elez, punte bakotzien dau karakteristike, kasu batean, femeninu eta maskulinue, eta horren erregela barruen, mobiten gari zela, danok, aur gauz. Bai inorrez dau, importante, inorrez dau, espunte baten ez bestian, ez erdizen, sexuologizek hauri dino. Bai. Eta, hori, ez erreztala, ez altza, ez urizea, dauela, hor, una eskala de grises, esaten da moduen. Gris diferentiek. Ez berdinek. Bai. Eta hori da, kontinume. Eta hori alda aztertu, bestelako karakteristik ezberdinetan bai, por ejemplo, homosexual, heterosexual, bardin, ez da inor, ez guztiz heterosexuala, ez guztiz homosexuala, karakteristik askontzako balizu da honen kontinumek. Bai, eta horbe bai importanti da ni pentsatzen dut azpimarratutie, danok geure biziko momento danatan, ez gauzela hor erregelan edo hor espektruen leku bardinen. Hore momentuen erabatera sentiten zara, esperientzi konkreto batzuk okinzuz, igual irakurketa konkreto batzuk inzuz da beste erabatera zizara pentsatzen eta ikusten dana. Orduen, hor espektruen mobiten guzbe bai, no? Eta horrek bat eitzen dau kontinumen ideigaz. Haulanda, igual de repente zuk super argi dako zu heterosexuala zarala eta de repente zetuten zu persona bat, zeure sexo bardinekue, genital bardinetako zanak, eta hau nahi garten, o ez di nahi garten, de repente hor mobiten zabiltzetzelako nor kontinumen. Edo harremanakaz, harreman monogamo atako zu, da zeusten zara konture, dako zule igual, soziedadik erakutsitzulakon hori
hauri dala ez markaue, osea, generikue, eta zeusten zara konture, zure bizi estiluen eta pentsateko estiluen ez dela kuadraten, eta dako zela zulo batzuk. Orduan azten zara, beste relazio mota batzuk bai ikusten, pentsaten eta esperimentaten. Bai, alanda. Nik uste dut honek erramintze baten moduen funtzional dauela, hori ezin egona alzune sentidu esarala konsartzien, esaten zuian moldien, lesateko bestera batera eruen, ez da? Como ulertu, hori momentuen, mobiten abile erregelan, bile jaten nau. Da nau beste, neure identidadin parte dan beste eso zerrezetuten. Eta sexua zinu komentata, sexualidadi be komentabide. En realidad, sexualidadi da, sexua zinu modun ulertuten dunen, praktikera eruti, ez da? Bai, hori da. Corrégeme, si estoy mal. Ez, ondo esan zu, biografize, no peran esperientzizek, eta bizitzen zuen eran... Bai, oza, gauza bat izango zen, sexua zinu izango zen gizau, prozesu, barrora begirakoa, ez da, esaten aldez, eta sexualidad izango da, oza, da gizau... Zeuk espresaten zunero. Bai, zelan presentaten zaran, eta ze kontakto dako zun hor harremantze zarien, ez da? Bai. Eta, ja, honek, sexua zinu eta sexualidadie komentata gero, euren albuen komentaten izen beste bi konzepto, diez, erotikie eta arsa mandi. Apurbet, idea bardine gaz edo plantieten diez. Manda batetik, erotikie, esango lekide abstraktu haue edo barrora begirakue, eta nok ez dau entzun hori berbi erotikie, oza, danok entzun du, ez maz, geu baino zarraue da berez, bera berbie, mendebaldeko kulturen, referentzik erreko latindarretik datoskune, esango lekide, zainkue eros Grezian, eta Cupido, tradizio latindarrien, eta definizioz maitasunaren, sexu erakarpenaren, eta koitoaren jainkoa zen. Eta historiz ebeitute, baldu intu du bai, zer eritzen zon referentzize. Bai, azkanin da fantasizek, deseuek, hartzen dauze kontuten, eta espliketen dauze, eta hor jokuen, posizio bi ongolekidie, desieten dauen sujetue, eta desiratue dana, ez da? Da, hemen guztako lekiaz desatie, ulertuten da moduen, no? Erotika eta maitasune. Apurtzu beti gauze ezberdinek esatilez. Berez... Bai, berez, amor eta erotika askotan batera ulertu die, berez ez die... Ez di gauze bardinez. Maitasune esango lekidu dala, zer general haue, kontzeptu general haue, amari txakurreri, bezinuri, lenguziniri, dakotzasun maitasune, eta erotikin sartzen da, fantasize, bestiegaz oteko gurie. Deseotik izau egual, ez da? Bai, hori da. Bai, nik ikuste da purbet, fruta dinosuniko, hori izango lekiden maitasuna. Fruta en general. Bai, badingotzuten kiwi, hori ja erotiki da, osagut esan. Bat, general haue da, maitasune bera konzepto moduen, eta justo maitasun konkreto bat eta deseo konkreto bateri referentzi zeitzen zo erotikiek. Orduen, maitasuna generiko haue da, erotiki da aurregaz matizegaz. Non hor guzu, bai guzu deseotik. Ezta? Bai, beragaz, enkuentro bat, beragaz intimidade bat okitze guretik. Eta hor, Efigenia mezua da hirugarren generazio, sexologo oso garrantzitsu bete estatu maian. Hor dino, maitasune berbie gizau entzun dela, gizu zabaldu dela, eta maitasuniri mondatxola bauri kutsu politze virtuoso, azukarado, gauze ona, dana ona, eta aldiz erotikiri pasadatzona da, estigmi gaitzik, lotzi gaitzik, azkanien genitalatara eta enkuentruetara eta bideratute ondan zer dala pentsati gaitzik, okadatzo justo kontraku, ez da? Lotzie, lo pecaminoso, la lujuria, la carne. Bai. Betikue, no? Askoz gizau kargadala eta... Estigmez, azkanien. Bai. Eta askoz gizau lotu dela alderdi pornografikugaz, alderdi esplizitugaz, eta horregaitzik
baztertu bintzen, no? Gizartien, askoz gizau erabigide amor edo maitasune como konzepto erotiki baino, claro. Gero hemen badau beste dibizio bat niri asko gustaten daztena, zeberez, relazionata dauz, bai ez gauze bardine, estit eta egotie, edo erotizetie. Erotizeten zaituzeniko zeusek eta hor testu ingurun zauzeniko estit eta alzara egon bai. Bai estit eta zauzen bakotzien, ez dakozetan egon hor hartu emonien erotismuek, ez da? Bai, haulen da. Erotiki askanien matiz asko dako zen kontzeptu bat da, alzaituz erotize gauze ezberdinek, ez bakarri fizikamente atrakzinuek, sino botere harremanak alzaituz erotize. Aspekto inteligente edo kulturalak. Bai. Fizikus aparte, no? Ze askotan, erotik izaten daniko bebai tendentziz da, relazionati hori dezeue alderdi fizikuaz. Bai, persona bat aldatzu guzta eta alzu beragaz egotie guzan beste ezaugarri batzuk aitzik, no? Inteligentzize zelan idazten dauen, mismamente bakotzak beran guztutako zor. Inori pasa, bueno, dan hori pasa daskun ikuste edo, bueno, igual, persona bat ikusi da, ez da, ez da topaten guapu, ero, biztez ez tozte deitzu atentzinue. Bai, egero ikusten zuen interes bat dagoela beste personinkan, zeuganako, udot esan, hau zer, bezata daue, neureine dator ganera, bitu zelan behituten dozten da horrek, ja bakarrit zakitzie horrei personiri, atraiduitzen sasule, horrek ja erotizitzen zaituz. Bai, ezke horre erotiki dau, eta dau, hori matize. Ez fiziku ez, sino, bueno, pues te gusto, me gustas. Bai, bakotzakanera, gero, beran, subjetibidade barruen, osea, gustuek superranitze eta diversutiez. Grasizek. Hor mundo bat hau, osea, erotiki bebai esaten daniko como termino ulan plaust, supermugatute dago eta bideratuten da en general direkzio konkreto daten, baizke hor, mille gauze aldiz hartun. Bai. Eta horreztita zinu balda egon, eta lehen ezadotena, diferentzia handizena niri adibide bategaz geratzen daz, klaru. Por ejemplo, bainera berotzu baten sartzin zara, eta hor estiteta zauz, alzara egon estiteta, bai ez derrigorrez erotizeta. Bueno, derrigorrez eta imposible, ez da beste bat. Edo bai, igual zuri berotasunek ez dite itzen zaitzuz, bai. Ez dite seguru. Erotize, bat esan. Erotize bestien garakiko, persona bat onbide, erotiki sentiteko bai hori. Osan zun moduen, ez eta zinue da, hori, apurtzu bete gorputzek sentiten dagoena. Bai. Eta fije basarien, honen erotikin definizio ekarduniko, ez du ekarri kopuli eberbie, ekardu koitu eberbie. Eta horrek beran zentzu dako, hauntze komentako hauntze sartungo gara bakotzan etimologizen eta bai elelau, ja koitue eta kopuli eta komentata erotikien realizazioen gauz hartzien eta beste konzeptu bat aitzetu bidu hemen, ars amandi. Zela lehen esan duen seksua zinu edala apurbet abstraktu hau eta horren realizazio edan sexualidadie, men gauza bardine pasaten da. Erotikina, arsamandi da. Efectivamente. Horren praktikera eruti edo da, arsamandi. El arte de amar edo alkar gustateko artie. El arte de amar izer amado. Ai, hauri esaldiz gustandaz niri, hile bat. Super poetiko topaten dut. Da, bueno, hori esan zuen moduen, ze ezberdintasun daue koitu eta kopulin artean, ez da? Bai. Kopulia, azken finin esango zan, reprodukzinue, puro y duro, oza, penetrazio bat otie, enkuentro bat otie, unminek okitzeko, edo... Aurra, zelburuaz, intentzio konkreto batako, direkzio baten da. Intentzio garen. Zekaban eratu zela. Eta, koitue, esango zan, beste bategaz dutie. De hecho, latinez koir esaten da, dala ir con arien. A un punto, bizen artin adostutekue. Osa, biz eta usorre jokuen, ez persona bat bakarrik. Bai, eta hor jokuen, hemen azpimarra handi beku du egin, ez da bakarri sartzen penetrazioe
ojo, porque askotan nazta diez bi, edo erabili diez, konzepto bardin esango leki izan moduen, koitue edo penetrazioe, eta ez da bape bardine, penetrazio daueniko koitu dau, bai, koitu dauen bakotzien penetrazioe. Ez da kosetan egon. Eso es. Ni pentsando penetrazioe, aurrera baitzetuko moduen, presio, handiz edakon praktike batala, bai berez, karizi beta. Bestelako karizi bet moduen hartun bida. Bai. Nik alan ikusten dut, eta... Bai, praktike hegemoniko bata. Eta... Bai, bestelako praktike bata, claro. Bai, aurrek praktike hartun dau leko dana, bai, eske dauz mille gauze. Claro, orduan horrek mille gauze danak, esango lekidiez, koitue, osea, parejigaz, eta hemen parentesiz zuet, pareji edinoguniko sexologizen arluen eskaur referentziz egitzen pareji sentimental eta... Bai, betiko mutilagune, betiko neskalaguneri. Ez, zabalaue da, hartu emonak dakozun personie edo sujetue. Enkuentro erotiko baterako sujetu. Sujetue, eso es. Asko garaia berbatzu sartzien, enkuentro erotiko, sujeto... Orduen, beste persona bategaz, parejigaz, dakozun edozein interakzio erotiko horreku dau esan hor koito bat hauela. Penetrazio dauela ez dauela edo, ja, beste gauze bata. Bai, koitue, desde logo badau. Hori da izango lekide, penetrazio eta koitun arten dauen diferentzize. Vale. Eta, guen gau superberba emperi hauek erabiltzen, bai, hemen kalien erabiltzen dan berbie foie da. Foie da para todo, ganera. Hauri de. Foie, penetrazion. Bai, egize da, foie penetrazion alan ikasi du, eta alan zabaldu de batez be, bai, nik gaur egunien entzundope bai foie adiera zabalau baten. Osea, ez bakarrik foie penetrazioa aitzetuteko, sino foie beste praktike sexual batzuk izendatuteko bebai. Niri hori honi ez da llega. Bai. Ez askorik, bebai, zabaldute dagoena penetrazio da, foie. Bai. Bai, hasi nahi entzuten bebai. Bueno, asko da. Niri beti esan dozte lagune, bai, ez da inogaz lienei, bai, ez du foie, Bai, segiten dau erabiltzen. Bai, ondo dago, badauen hortik nonor, horreri beste adiera bat emontzona, sorizonak eta ia zabaldute madan gitzik. Bai, eta, de hecho, bilaketi eintze, iztegizetan eta, foiar topata, horren adieri edo esplikazio zango, emon dauina, desde luego, zabaltu dena da, relazio sexualako kin. Eta hemen sartzen gara bebai, beste berba, palabra komodin edo palabra baul esaten dana, ez da? Relazio sexualako kin asko erabiltzen da bebai, eta erabiltzen da dana, absolutamente dana, adierazteko bai, pilo bakau simplifiketen. Bai. Horrera bileran. Ez que nik uste ja gaur egun sexo esaten zunien, sexue berbiek ja ez dakola atzien zentzurik edo esan ahirik espadan auri. Osa, erabilide bebai, hainbeste gauzetarako, bai, genitalak izendatuteko okitzen duzen praktikek enkuentro erotikuek aitzetuteko eta, beste mila erabilera, orduen, nik animeko lekizaitzutie sexo erabili guzu jenien, tentata zauzin erabiltzen, simplifiketen eta beste berba bat erabiltzen, genitalak, por ejemplo, en vez de esan, zer da, ze sexo dako, ze genital dako. Matizeti benetan zer guzun jakin, eta erabiltzi berbie aiokue, ze badauz berbak. Eta ez erabili sexo danatako. Eta bardin, enkuentrutak useniko bebai. En vez de esan, relazio sexualako okinduz, eta hemen sartzin da horren beste buelte emontzagun konzeptue. Enkuentro erotiku okinduz. Ze hor, lehen komentadun moduen sartzin da matize. Ez gauz esaten fruta, gauz esaten kiwi, ez gauz esaten edozein kontro, gauz esaten deseue impliketen dauen eta beste persona sujeto pareja bategaz dakozun enkuentro bat. Orduen, askoz gizau zehaztuten da. Horren, enkuentrun barri, con propiedad, no? Bai, dana esaten zu. Merezi dauen... Horre, berbabizek esan da, dana esaten zu, azkanien ez errazan barik. Claro, bai. Bai, dana kulertuten du zer da. Bai. Gero,
Azkanigoko pareji geratzen dazkune konzeptutan, esan du moduen, sexua zinu eta sexualidadie, bat Hiru pareja. Hori bat. Bi, erotikie. Erotikie dar samandi. Efectivamente. Eta hirugarrena. Eta hirugarrena esango zan, pareji eta prokrie. Claro, horrek hiru konzeptu, hiru parejatiez, sexologizen pilarrak esango zero hankak. Bai. Hiru hankak. Hirugarrenan eskara sartun gorren beste. Ez. Ze, ja, asko luzetuko dazku. Bai, urrengoko programan, emongotza gurreri tartetzue, eta ikusku prokrear esaten duniko, por ejemplo, ez gauzela bakarrik berbetan umiek, eso es. Edo parejie, ja adelanta du, spoiler, ez dela bakarrik, bauri, harremana, pareja de hecho, matrimonio, ez, askoz gauze zabalago edala. Urrengorako. Aurritzitzen du gantzotzue hon nino gizauen gantzeteko entzuliek. Bigarren programako gantzo kulturala, kaso honetan artelan bata, kuadro bat. Gustave Courbet artiste frantzesak, 1876 urtien pintzezauen L'origine du monde, el origen del mundo, erderaz, gazteleraz, munduaren jatorria euskeraz. Bueno, da gure bazuien zuen begitzuek deleite, konsulte, berau retratutzu hartun tarte bat, bueno, retratu ez, pintxuria, hartun tarte bat sartun, L'origine du monde, nagorek esan da modu nire frantzesa ez da ona. Bueno, neuri be. Maison du monde. Bueno, hauri, behitu gure bazuien, kuadrotzuek euga segidu, segiteko, dana dala, tranquil, deskripzinu inguta. Da gure bazuien, zeuen imaginazinu praktiken imini, lotu gure abotzakaz. Lehengoko planue, eta bueno, esango lekidot plano nagozize eta bakarratala gorputz bet, bioizik, bai buru eta pata ikusten da, eta beran genitalak, izterrak egiritzeakoz, eta klaru lehengoko lerruen ez da. Bai, ikusten dune, hemen kasuen genitalatan, bueno, motzona bata, Venus mendize, oda, motzonin ganeko mandie ulikaz beteta, gaur egun ikusko ez gendu moduen. Gero aurreran gorantzau segite ikusten da tripie, tirrine, eta tititzu bet ikusten da hortik. Bai. Aureola rosatzu bategaz. Bai. Gero beran posizinu sugeriten dozku, bueno, neuri behintzet, ez dauela errelajata del todo, badauela hor, transeren baten edo sartunde, eta fokalizazioe, nondik behituten zon artistiek, kaso honetan, betik gora dau, eta eruten gaitzuz bebai haulan rekorridu eitzen, eta horrek apurbete personajin edo sujetuen boterie ekarten dozku bebai, begizen aurrera. Eta boterigaz batera, ikusten da, bueno, kuadrun izan atinion moduen, munduen jatorrize, ez da? Eta ikusten da, genital, emakumezkun genitalak, haulan, plaust, primera planan esatira, orduan. Horrek ze botere emotentzo emakume edo, bueno, emakumezko genitalatako zen sujetu oneri. Bai. Munduen jatorrizen boteria. Bai. Hor, claro, irakurketa bi aldiz egin, manda batetik positibue, da bestetik negatibue. Bai, kontrovertidu da irakurketi alda esan, desde luego. Ikusten da, zelan munduaren jatorria relazionaten dan andraskuekaz, eta hor diskurso esentzialiste bategaz itzen du topo, eta barriro be andraskuek... Gaur egun dagoena, hori diskurso ez da nago, ero ja ez. Bai, onino badao, eta barriro be andraskuek batez be amatasunegaz lotute, zaintza lanakaz lotute, eta hor Adrian Reich teorilariz etinon moduen,
amatasune instituzio moduen. Bai, beste manda batetik, eta batez behintzun irakurketatik, ez da, fokalizazioe, boterie gudatzo emon, andraskueri, eta bai, esplizite bihar dana, eta tapata egon dana. Eta tapata dagoena gaur egun esango likido, ze hau holan hain gordin ikustia gaur egun imposibli da. Bai. Instagramen bertan bani itzentzuie titim zati beti ikusten badatzun be bai. Eta de hecho, hau esoin asko, ez daitz esaten zemat, bai Instagramatik eta zabaldu zaniko, hau zensure inzan, hau gaur egunien, 21. mendien. Eta erabilide be bai hau kuadrue liburotako azalak eta hitzeko, eta horbe zensureta. Orduen, bai esan da kontrobertidue, beran rekorrido danien, eta bueno, bai emoten duzko aukerie, esplizitu hauek esateko, andraskuen genitalidadien inguruen. Hori be faltan bota dana diskurso kulturalan. Berez hau, Parisen Orsay museuen alzuietopa, eta bera hube viajanti esan da, ez bakarrik esan naiz eri begire, bera eskurik esku pasadalakon, Budapestetik pasada, ejerzito gorrizen eskutatipe bai, Sovietar Batasuneko armada ofizialetik, eta Lakanen eskuetan begonda. Bueno, gaur egunien Parisen dau. Eta esan du moduen, kontrovertidu esan da bai, beran esan naize, eta ganea komentaiz okurioso bat topadu, ez da nire inguruen. Bai, ule publikuen apologi baten aurren gauz, artien historizen zier, kulture greko erromatarrak, inoiz erakutzi ez dauen, ez dauena, ez da? Bai, hauri da topadun komentaizue, eta bat gatoz bai horregaz irakurketigaz. Ze alan da, osea, Bermion, oneri kuadrori esango lekitzagun moduen, Bekolamerie, bai, denotze dau, ganera. Ze, claro, Bermion eufemismo asko erabiltzen diez, erabili diez, bai esan gara oso esplizituek, eta badau kanta bat oso esplizitue dana, honen inguruen, eta, bueno, erabiltzen du jajajiji testu inguruen, bai emotentzo, andraskuen genitalidadiri euren lekotzue, lekotzue, eta esplizita zinuen, no? Bidauena. Da ze kantaba, no? Si quieres tener tortola balsa, vete a donde Julio el astillero y dile que blacagas pinceteco y dile que es para pintar Bliss Blaust. Ez, kegizo esan gotzut, honekanti niri etorten dazten aburora da Bermiotarrok ez bakarrik apologize, kanta bape baintzagu motzonako ulieri, kuidau. Claro. Eta ganera, emoten como obeto, motzon izan eta baltzaue, politzaue da obeto. Claro, ze ganera horrek kontra hitzen daue bai, gaur egungo kulture, batez be pornografizen bitzarte zabaldu den genitalidadeen kulturiri, ez da danak depiladitos, peladitos, eta realidadie beste bata, no? Batzutan. Bai. Bueno, gero hor, ja bakotzan esku zer dezegiten dan, eta zer bakotzak beran gorputzea zeritzen dauen, bai alan da. Eta honek aukeri emoten dozku bekolamerie, tortola baltza eta hitzetute berrengoko seksiñora pasateko. Ze berbadaku guk Bermion, kontakuzen gaine berbagaz, Bermiotarrok zelan hitzen du. Akorten zai horreko programan zabaldu gendun preguntigaz. Bueno, hauneti ez kontesta zuien gauzetzuek, hauneti ez erabiltzen zuien berbak. Andraskuen genitalak izendatuteko, pregunte du eta erantzunek esan diez, primer puesto, tortolie. Bueno, motzoni bebai, haitzetu zui askotan, tortoli eta motzoni dizgizen erabiltzen dizen berbak, bai ez diez bardin-bardinek eta badakoie matiz diferentiek. Tortolie, por ejemplo, gogorritzen daniko berba ibiltzen da, sarratute gauzeniko bebai. Neuri mozta zutzitzarro txikizen ez da, tortoli dako zezuk zarra. Arrainazko ekartu ez da, arrainazko zeure tortolie. Bai ibiltzen da, plastongilako zaraniko edo inkluso persona ederra, ez oso argala izendatuteko. Zelako neskatik gintzara, tortolilako txezara ero.
Gero beste ingo tortolilakua. Lamena nogun eskero ordu desarritze. Bueno, esan dutelez, bigarren puestuen motzoni daku, eta alue. Hemen, ja ez dau matizik tortoli erabiltzen da alue izendatuteko, eta horre gauze guztizek, motzonie, batez be alue izendatuteko. Erreta dakot motzoni. Ongu kurten dozti motzon. Onguke. Eske, hainbeste bidarra esan hori berri ez da. Bai, holan, holako ejemplukaz. Ai, niri razitzen dozingo, pa. Ez que niri amuma bize datoztez burora. Ai, euren euskeri gaz, euren garbugaz. Bueno, eta esan zuen beste alternatibe batzuk esango ziren. Potzolie, potzolinie, txotxolinie, usue, tximeletie, txirlie eta bekolamerie. Gero dauk beste berroba bat, que nos superrenkanta ojabiko liburrue. Alue izendatuteko bebai. Gura mumak ojabiko liburu ondo tapat okitzen dau. Inok ikusi barik. Geizori zauz, ojabiko liburu ondo dakozu, bai, ba ondo zauz orduen. Bueno, eta bermitar liburun topau zen beste alternatibe batzuk gaur egun ez dizenak entzuten hainbeste. Bai. Afafanie. Ikari dakozu, arek afafan ikusi barik. Afafanako mini dakot eta ez da izerena dan. Neupe imi okintzoten erik eta ona dakot afafanako mine. Koitzari. Beste berra bat, lamaize, eta enaitzek esan dago moduen, eske penida zeon berbak gerotak itziago entzuten diz da, gerotak itziago erabiltzen diez. Politzetie. Bai. Da bestie langanikie. Zeitzen hon zara ba, zera, zeure langaniki garbitzuten. Langaniki usteldute dakorrek, inok ikutuarik. Eta beste bat, oskola. Zeren ikari dakozu ba, oskola etzuk inok ostukota. Urrengokue, treberi ederra, tortola handize okitzie, aurizateko. Zu, alabatzu, trebera ederra dako zuzuk. Zeukorde arrainikon eta niritzarnak emon. Dazkaringo kuia txitxinen eskatzikizen adaniko. Euri mipe esan doz txitxineko mine dakola. Eta gizonan genitalak, horbe rankin betintzu eta gizen aitzetu zuiena txitsarro esan da, tipikuena. Eta hemen adibidie atara txitsarrue, ikusteko zelan dako zun hori granue. Ene bada, txitzarro alperrik aldute dako zu. Ai, ama, eta bueno, beste alternatibek nago, txitzarruntzako. Aitzetu zuienak, txitzilinue, txitzinue, imiena badan, pitziline eta sosue. Ai, eta nik hemen aitzetu bidot, ezke neure lagun batek lekitzarrak esan dauele ez, kikiliño, txitzarrurik, gizon banduet, kikiliño deitzen. Bai, bueno, gizon bandue, bai hori txikizena, bai erabigide askotan ze beste berba bat. Entzut esan gizon bandue, txitzarro txikizune. Hau, bermiotarra izte izen topadu, anaize txikize. Ikusten da, zelan referentzi zeitzen dan txikize berbigaz, no? Txikize adjetibugaz. Frakak iztu, da naize txikize behiztu. Estimadu dako horrek anaize txikize. Ondo zaboten dau. Beste berbatzu bet, babile. Babile operatzoiet orain, hau da mezkaz. Txizek urte gozt. Ai, ama, ezin zazke. Ezke honek. Bueno, ai, ia, babile. Babile txikize dakoienak, ez dakoia arrastarik. Ai, ama. Urrengoku kikile, hau igual gitzu hau entzundu. Kikile dako gogortute, ezerrin barik. Gero beste bat, hau politze da, Loizeko giltze. Ai, ama, loizeko giltze. Da, loizi ez dakindantzak, bueno, bermiotarrak bakizi bai, etire. Da, esango zan, itxosoko gauze gordeteko... Bai, garagilez, bai, itxosoko bueltakue.
Ai, ama, Mos- bai, segi. Mozue bai, hori loizeko giltze azau gudot. Larra rimesara, loizuko giltze behigarri txutxo. Gero hemen alternatibe bat hau, aurreko baten gurasuek asko komentaten esan hostie, loizeko giltze, ero kamarako giltze be bai erabiltzen dela. Ze, honen esplikazio da... Giltzman Ez da, lehenko kamarako giltzek superrandizek esaten ziren, orduan baurrek referentziz eitzeko. Bai. Eta azkana, toleta. Beran toleta idindakola ontzatzi utzi zeitzen. Bueno, adibide asko gizau dauz, eta gure Bai, basu jentzakin, Ni jazentzutaz gizau esan zizuk urten gozti. Bermiotarra liburun topako zuiedanak eskuragarri. Bai, bueno, betitzen du moduen, alternatiba altoak lizau ez, Bermiotarra ez dakin persona bateri, edo incluso, mediku inoz, beti mitzen un ejemplo, no? Mediku inozuz da, ia, Gusta berari, bera, ejemplu. kamarako giltzeako tirriteta esazu zango hola, no? Orduen, zelan ebite erderie eta alesan Euskeraz. euskeraz esan explizitamente. Bai, komodo onda, ez da? Komodo onda eta eufemismo barik. Alternatibida danantzako Genitalak. genitalak. Errezena, Bai. nik bigarren hori erabiltzen dut. Bai. Genitalatako minedako, genitalatako da zirriteta, edo... Bai, eta ia esara sartzian desberdintasunetan, danatiz genitalak eta, orduan, bueno, errezago da. Bai. Gero ostantzien, alue, erosakile. Bai. Danak azetuten dune. Bai. Apurtzu bet, batuen erabiltzen dan formie geuretute. Bai. Bueno, igiritzagu zatiek kontzepto klabieri, urrengo programan gizu zentrako gara erotiken realizazioetan, eta intentaku gizartien zabaldute dauen penetrazio zentrismuegaz apurtzu eta apurtuten, lortuten badun. Beste placer batzuri argi hitzeko bebai. Hau esan da gaurkoz, eskerrik askoene, Eskerrik asko nago. eta eskerrik asko geurete japeko berotasunien egon sarien danori. Plazerra esan da.